Aipatzen aitzeate, adibidez, González Anderea, kuoten kontuarekin, eta egia da, urte asko daramatzagula gai honekin, hor legeak aipatzen du baita ere, eta hori lotuko nuke baita ere gero Ikoitzek aipatu duen zerbitzu publikoa eskaintzen duten ikastetxe horietan ea bete behar dituzten baldintza guztiak ikuskaritzak kontrolatuko dituen, ez dituen kontrolatuko. Nola esango nuke hau, hezkuntza ikuskaritza ez da guzti alduna, ez da oro jakilea. Nik uste ardura partekatua izan behar duela. Eskola publikoaren legeak, bere garaian, bi ikuskaritza mota zehaztu zituen. Bata zen, una inspección educativa y otra hablaba de una inspección de servicios. Ez dakit zergatik esa inspección de servicios inoiz ez da garatu. Baina ez hemen, eta ni dakidala beste erkidegotan egon daiteke bakarren bat, horrez da zeatu non. Askotan esaten da, jangelan gertatzen dana, edo Barrio jaunak esan duena, ez dakit izei behi ikuskatu, edo garraioak ikuskatu, hori igual izango litzateke gehiago zerbitzuen ikuskatze bat, ez da, eta gurea da gehiago hezkuntza ikuskaritza. Guk ikuskatzen duguna da hezkuntza munduarekin lotutako arloak direnak, ez da. Eta hor adibidez, eta kuoten asunto horrekin, eta badakit legeak eta aipatzen duena auditoritzak eta ingo direla ikastetxetan, zintzotasun osoarekin, nik iruditzen zait hezkuntza ikuskaritza ez dagoela horretarako prestatuta momentu honetan. Hori egiteko, bai zea bat jasotzen duenean, salaketa bat edo zea dena jasotzen baldin bada, jakina asko hartzen degula, eta asko hartzen dugu, eta hor sartzen gea ez da. Baina auditoretza bat kontuok egiteko igual beste zerbait beharko luke, edo beste zerbitzu edo beste dena delakoa beharko luke, benetan ikastetxe bateko kontua danak eta behar bezala eta zehatzen direla gainbegiratzeko.